Hirugarren ekuazioetan agertzen dira izendatzaileak. Eta gogoratu, pasu bat izango dela izendatzaile hori desagertarazi. Pausu hori alda emon. Hemengo eraiketak egin aurretik edo egin eta gero. Hori bakoitzak erabakitzen da. Nik prinzipioz hemen, pentsatzen duten ez, izendatzaileekin nazta izen zariela gehiegi, ba, lehenengo pausuan, posible galako gainera, desagertaraztera junaz. Beraz, zer egin behar dugu? Ekuazio osoa bidertu behar dugu, bider izendatzaileen MKT-a. Beraz, MKT zein da? Ba, amabi, sei eta iruen MKT da amabi. Amabi izan da, ipintzen dugu. Dana osorik bidera amabi. Hau bidera amabi, hau bidera amabi, hau bidera amabi, eta hau ere bidera amabi. Eta amabi hauek, bidetzen ipinetu denak, izendatzailekin simplifikatzen ditugu. Beraz, amabi izate amabi desagartzen da, eta garratzen da, ekizken bat, bidere ekiz gehi bi. Ken, kontuz hemen, amildegi badago, hemen ez urbildu gehiagi, gogoratu hauze peligrosoa dela. Amabi izati zei, bi dala, beraz, bi, bider ekiz gehi bat, ekizken bi. Honek ez dagoki izendatzailerik, beraz, bardin lagatzen dugu, jarraitzen dugu, eta amabi izati iru lau, lau biderek izken iru. Eta orain, biderkaketak egiten ditugu. Hemen ez da ikusten, ze hemen dago ja, honen biderkaketa egin ondoren batuketak eta simplifikatuta, zelan bidertzen dira hauek? Bidertzen dira, hau biderau, hau biderau, hau biderau, eta hau biderau. Bale? Kuadro, x biter bi, bi x, eta gero, minus, minus bat biter x, minus x, da, bi x, ken x, x, eta minus bat biter bi, minus bi. Hemen, gehienok, edo askok, enduzue akat potente bat, eta izan da, bi hau bidertzea, bai honekin, eta bai honekin. Ez da gondo. Bidereketa bat jarraian egiten danean, egiten da, lehenengo bidertu bi, eta emaitza bestearekin. Nik kasu honetan, erabaki dut egitea lehen biderkaketa hau. Bale? Simplifikatu ondoren, geratzen da, x kuadro ken x gehi bi. Zetxik ken x? Ba, x bider minus bi, minus bi x, baina x bider bat gehi x, minus bi x gehi x, minus x geratzen da. Bale? Eta gero, ken amabi, eta lau x bider lau ekiz eta lau bider minus iru, minus amabi. Horren, bi ekiz, biderau, bidertu behar dugunez, da, minus bi ekiz kuadro, minus bi bider minus ekiz, gehi bi ekiz, eta minus bi bider minus bi, gehi lau. Kontuz, minus honekin, bakizuen nahiko traizionero da. Horren, dana ekartzen dugu alde batera, bigarren mailakoa izango dalakoan gaudelako, eta arruan, dan alde batera pasatzen dugunean eta simplifikatzen ditugu danak, kontuz hemen hau minus lau ekiz eta minus amabi, eta olako luzea direnean batutan sarri egiten dugu jan ipini baren bai, zehozer, horren hemen konzentrazio mantendu, bale? Horren geratzen da bigarren mailako hau, hemen formula aplikatzen dugu, gogoratu a minus bat, b minus bat eta c bi. Formula aplikatzen dugunean, urtetan dira bi soluzio posible. Minus bi, eta bat.